Euskaldunok aste barruan beharra dena jai egunetan kirola bihurtuz plazetara eramaten dugula behin baino gehiagotan entzun izan da. Hona hemen esamesorik baieztatzen dituen herri kirol berri bat. Oraingoan, kirolariaz gain belar berdeak du protagonismoa. Segalariak nola eta nondik sortu ziren jakiteko, nahikoa izango da baserriko bizimoduari hurbiltzea. Gure baserritarrak eguneko orduri gehienak belarra ebaki eta batzen ematen ditu. Izan ere, ikuluan dauden abereek egunero eskatzen baitute jana. Ez da beraz harritzekoa, baserritarrek lur gehienak belardi bihurtzeko duten joera. Belardien zabaltze eta ugaritze horrek badu gaur egun ere beste arrazoi bat. Baserritar askok industriako bidea hartuta baratz eta soroak belardi bilakatu dituztela alegia. Belarraren areagotze honetan bilatu behar da Euskal Herrian sega saioetarako izan den zaletasuna. Ikus ditzagun orain segalariak bere lanerako erabiltzen dituen tresnak. Lehenbizi, sega nolakoa den ikusiko dugu. Segak bi osagarri arras ezberdina ditu, sega bera eta kirtena. Sega galtzairuzkoa izaten da eta hiru alderdi ezberdin ditu. Ahoa, galtzairuaren alderdi zorrotza, bizkarra eta taloia edo orkatila. Kirtena orkatilean lotzen da bi piezaz baliatuz. Alde batetik estuna, erastun moduko burdin zati honen barruan kirtenaren muturra eta taloia sartuko ditugu. Bestetik, guzti hau gogortzeko burdin zein berunezko kuinatxo hau tartekatuko dugu presioz. Tresnatxo honi dorua deritzo. Azken urteetan, kirolarien esperientziak lagunduta, segak aldaketa nabarmenak ezagutu ditu. Lehiaketarako prestatzen diren segak, baserrian erabiltzen direnak baino nabarmen luzeagoak dira. Bestalde, kirtena eta sega orkatilean gogortzeko hainbat kasutan dorua baztertu eta torloiuak erabiltzen dira. Segak badu alderdi bat besteen aldian garrantzia handiagoa duena, ahoa alegia. Ahoaren zorroztea kontu handiz egin beharreko lana da. Honek erabaki bailezake lehiaketaren irabazlea.
Kirtena edo kiderra egurrezkoa izaten da. Bi eskutilak edo eskulekuak pagoaz egiten dira eta bestea lizarraz. Kirten erdiko eskutila eskuineko eskua zeltzen da eta muturrekoa esku ezkerraz. Kirtena eta eskutilen arteko neurriak kirolarien gorpuzkerari egokitzen zaizkio. Sega zorrozteko erabiltzen den harria, bestelako tresnak zorrozteko erabiltzen den horietakoa da. Garai batean, baserritarrek beren gustoko harria basoan bilatzen bazuten ere, gaur egun industriak ematen du. Zorrozteko harria, 21 zentimetroko luzera duen opots edo segapotuan sartuta ibiltzen da. Segapotua egurrezkoa izatetik plastikozkoa izatera pasatu da. Bertan, harria bustia edukitzeko isurkia eramaten du. Baserrian bezala, lehiaketan ere belarra batzeko arrastelua edo eskuara erabiltzen da. Kirtena ia beti lizar egurrez egindakoa izaten da. Hortzak dituen ohola eta hortzak pago edo aritz egurrekoak. Hortz hauek zilindrikoak eta zorrotzak izango ditu, eta beraien arteko tartea 10 zentimetrokoa gutxienez.